hori Santutxun, baina Sestaon ere sinadurak biltzen hasi dira, beste helburu batekin hori bai, Kueto auzoko bizilagunek bertan jarri nahi zuten gizarte zentroko obrekin zer gertatzen den jakin nahi dute, joan den abuztutik etenda dago obra eta inguru hori zabortegi bilakatu da. Duela bi urte, Sestaoko Kueto auzo hontan gizarte zentro bat eraikitzeko lana hasi ziren. Hiru solairutako gune modernoa, heldu zein gazteentzat topaleku izan zitekeena, baina errealitatea ez da horren idiliko gertatu. Lanak iazko ustailean eten ziren eta hauxe da auzotarrei geratu zaien panorama. Antzinean edo bazen edo nagusientzako egoitza bat, eta bi urte nahi zuten edo zentro ludiko bat edo, egin nahi dute. Printzipioz irailerako uste dute egin behar zuena eginda, eta pues, momentuz abuztutik geldirik dago eta ez dakigu zergaitik. Eta gainera pues, geldirik dagoenez abandonatu dago eta pues, ezikinkeriz beteta dago, arratoiak ere agertu dira. Esto es una guarrada. Ratas, gatos a punta pala, que nunca ha habido más que un gato aquí en el barrio y ahora tenemos un montón de gatos. ¿Por qué? Porque hay unas ratas tremendas. No sé qué querías beteta dago, eta orduan hori arratoiak etortzen dira. Lanak bere hortan geratu izanaren beste oinazetako bat, segurtasuna, izan ere idoia, nolako garabitzarra geratu zaizuen bertan, ez? Bai, kriston garabia daukagu hemen eta ja oso altua da, eta aizearekin oso bueno, arriskutsua izan da, edo behintzat auzokideak beldurtuta egon dira. Aizea dagoenean barruko egurua daukaguna kriston arriskutsua delako. Egunetan izan dugun gainera, temporalarekin, alertekin, bueno, metru gari ditu, hori eroriko balitz, ez dakit nik, eh? Bai, ez gainera hori da, gainera antza esaten dute ez direla errebizatzera etorri edo ziurtasun neurririk edo aparteko ziurtasun neurririk ez dutele pini. Auzotar komunitate hontako patioa lanak baino bera dago, beraz bertako bizilagunek hainbat oinaze izan dituzte. Gaia el agua, como si seas catarata del Niagara. Y problemas de ratas, y problemas de suciedad, problemas de todo. Bertan da proiektuaren nondik norakoak azaltzen dituen kartela, eskuduntza Espainiako Sustapen Ministerioarena da eta bertan azaltzen da aurrekontua 2 milioi euro terdi ingurukoa. Auzotarrek eskutartean daukaten hipotesia dirua agortu izana. Diruri gabe geratu da, hori pentsatu duguna. Hori da suposatzen duzuen esan dezagun, eh? Zeren notifikazio horik ez duzu jaso, ez? Ez, udaletxea ez du ezer esan. Bueno, guk azalpenak eskatu ditugu udaletzean eta eman diguten azalpen bakarra izan dela zera eske, bueno, galdetu dutela abenduan hasteko zera berriro, baina 2013koa, ezta? 2013koa, hori da. Eta bueno, pues erantzun bat edo eskatu dietela, baina oraindik ez dutela erantzunik. Sinadurak eskatzen ari gara, atal atalez eta bueno, a ber zer lortuko dugun, a ber nola bukatuko den hau. Epa genukan zentro maju bat edo nagusientzat edo zentro egokia ondo jarrita. Eta pues, bapaten hori galdu dugu, eta ikusi duguna izan da gertu gara zer gabe. Bizilagunek ezinegonaren aurrean sinaduru bilketa jarri dute martxan udaletxera eramateko, eta momentuz gutxirekin konformatzen dira, soilik lanekin gertatzen dena jakin nahi dute. Sestaotik Iker Zabala, Euskal Herria Zuzenean.